Bai, pues venga. Hasiko gara, lehenengo... Zazpigarren. Bueno, consejo, venga. ¿Dónde lo tenemos el del consejo? Bai. Zazpigarren puntua, 2024 ekitaldirako aurrekontua onartzea, hala badagokio, aprobación si procede del presupuesto para el ejercicio 2024. Bueno, voy a proceder a la Urteko azalpena egingo du, eta aurrekontua azaltzeko. Dakizuen bezala, behin tasak onetsi ondoren aurrekontu orokorra prestatu dugu, eta baditugu batetik mankomunitateko atala eta bestetik sozietatearen atala. Txingudiko zerbitzuak sozietatearena. Txostenean, horrez gain, banakatuta dago jardueren araberako aurrekontua urarena, hondakinena, eta bide garbiketena, bai Irungoa eta bai Hondarribikoa. Banakatuta daude, eta hori guztia helarazi dizuegun txostenean ikus dezakezue. Horrekin batera, behin-behineko emaitzen kontua ere badago, 2024ko ekitaldiari dagokiona, diru sarrerak eta gastuak jasota daude, jarduera orokorra aurrera eramateko behar diren guztiak daude jasota, eta horrez gain ere badaukagu behin-behineko balantzea, non ondarearen egoeraren berri ematen den, eta horrez gain baditugu ere langileen, zorpetzeren eta ibilgetuen alderdiak. Eta ongi baderitzozue, azaldu egingo dut labur-labur, zertan den behin-behineko emaitzen kontua. Ezakit, ongi ikusten den, handituko du pixka bat? Bueno, os voy cantando, ¿vale? Bueno, kontatuko dizuet. Ikus dezakezuen bezala, behin-behineko emaitzen kontuan diru sarrera ditugu batetik. Negozio kopuruaren zenbateko gordina daukagu, eta negozioari dagokionez, hemen jasotzen dira sozietatea benetan dituen diru sarrera tarifikazioari dagozkionak. Gogorarazen dizuet, finkatu dugula azkeneko batzarrean, eta 7,5ko gorakada bat ezarri dela urarentzat, hondakinentzat 10%koa, salbuespen batzuk egonda, adibidez, edukiontzi marroia aplikatzen denean, kasu horretan, azkunda 5%koa soilik izango litzateke. Beraz, honekin guztiarekin, aurrekontuan ikusa daiteken bezala, 16.146.000 euro biltzea aurre ikusten da, eta guztira 6,60 gehiago izango litzateke 2023ko datuen alderatuta. Eta, ura 7,5 igota, eta itxiera ikusten dugu alda bat dagoela, txikiagoa dela, itxieran aurre ikusitakoa 6,6koa. Eta hori bada, azaldu genuen zerbaitengatik, etxeko kontsumoa murrizten ari da, eta orduan unitate gutxiago fakturatzen dira. Bestalde, etxekoa ez den kontsumoan, igoera bat gertatzen ari da, baina ez da igoera handia, apalagoa da, eta abonatu kopurua ere etxekoetakoa baino txikiagoa da. Bestalde, aipatu beharra dago, bestelako ustiapenengatiko diru sarrerei dagokionez, aurre ikusita dugula, aurrekontuan ikus daiteken bezala, 7.855.000 euro biltzea, 4,77 gutxiago, 2023ko datuekin alderatuta. Printzipioz, uraren jardueran, ditugun diru sarrerak lotuta daude energiaren salmentarekin batetik, bestetik garraio ponpatze eta frantsesen garraio horrekin, 300.000 euro inguru jasotzen dira, eta badaude ere horrez gain bestelako hartune eta loturetako diru sarrerak, herritarrei dagozkienak. Hondakinei dagokionez, aurrekontuan aurreikusi ditugun diru sarrera lotuta daude paper, kartoi eta ontzien salmentarekin,
Bestelako diru sarrerak ere daude, eta hor Gipuzkoako hondakinen partzuergoko edo kontsortzioko abonamendu hori legoke 351.000 euro izango lirateke, kartoi eta paperengatik beste 300.000 inguru, eta ontziengatik ia 400.000 dira. 400.000 baino zertxo gehiago. Egia da, dena den, 2024ko aurrekonturako ehuneko 16 txikiagoa dela aurreikuspena 2023ko datuekin alderatuta. Eta hori da nahiko jarrera kontserbadorea dukitzen ari garelako ontzien salmentarekin, batez ere, Eusko Jaurlaritza hitzarmena negoziatzen ari da, Ekoenbesekin une honetan, eta esaten digutenaren arabera prezioa beheranzko joera hartuko dute, eta horregatik horrelako estimazioak egin ditugu, beheranzko joera hori jasoko luketenak. Garbiguneari dagokionez, diru sarrerak antzekoak dira, orain arte izan ditugunen oso antzekoak, eta bideen garbiketari dagokionez, diru sarrerak jasotzen ditugu bai Irungo udalaren aldetik, bai Hondarribiako udalaren aldetik. Zerbitzuen trukean jasotzen ditugun diru sarrerak dira. Eta kasu honetan, ia 180 erabiltzen dira garbiketen kanona ordaintzeko. FCC-ren kanon hori ordaintzeko. Sigo con la cuenta de... Jarraituko dut. Sigo con la cuenta. Emaitzen kontuarekin, diru sarrerak azaldu ditut eta orain gastuak azalduko ditut. Baditugu batetik hornidurak, eta hemen sartzen dira merkaderien kontsumoari dagozkion gastuak, uraren kasuan kontagailuak eta urrutiko irakurketak egiteko gailuak leudeke, eta lubrikatzaile bidegarbiketarako. Lehengaiei dagokienez, behar diren erreaktiboak jasotzen dira aurrekontuan, bai potabilizadorarako eta bai araztegirako, 400.000 euro inguru dira, eta bestelako horniduretan baditugu uraren jarduerarako beharrezko direna, poltsa konpostagarriak, eta bar. 2024ko aurrekontuan 638.000 euro ditugu, ia 125 gehiago itxierako datuekin alderatuta. Eta hori bada eguneratu gabe zauden prezioak direla eta. Bestalde, kanpoko beste gastuei dagokienez, baditugu datu zehatzagoak. Kasu honetan, badugu 9.757.000 euroko aurreikuspena, aurrekontu honetan, 2 gehiago, eta uraren ziklo integralari dagokionez, badago loien tratamendurako gastua, eta kasu honetan 105.000 euro aurreikusi ditugu, 13 gutxiago itxierako datuekin aldoratuta. Bestalde, hondakinen ziklo integralari dagokionez, batetik badago hondakinen bilketa eta garraiorako zerbitzuari dagokionez ordaindu beharrekoa, 4 milioi eurotik gorakoa dena, eta gorakada 1% baino gutxiago da itxierako datuekin alderatuta. Tratamenduen kostuari dagokionez, kudeatzen duen guztia dago, errefusa eta inerteak izan ezik, hori komunitatearen bidez egiten baita, 15%ko gorakada bat gertatu da, kasu honetan itxierako datuak kontuan hartuta. Eta Irun eta Hondarribiako bide garbiketari dagokionez, badago batetik FCC-ri ordaintzen zaion kanon hori eta bestetik garbiketa bereziak. En la cuenta de resultados. Jarraituko dugu, emaitzen kontuarekin, gastu gehiago azalduko ditugu, batetik baditugu langileen gastuak, 2024ko 5 milioi eurotik gorako aurreikuspena dugu, eta soldata igoera 2%koa izango da, gehi 5,6 daukagu produktibitate osagarriarengatik. Kanpoko zerbitzuei dagokienez, ere
2024 uneko 18ko gorakada bat dago aurre ikusita, eta kasu honetan hori lotuta dago prezioen igoera orokortu horrekin, konponketa, kontserbazioa, eraikinen mantentzea, ekipamendu mantentze lanak, aholkularitza, ikuskaritza, kornidura, gasolioa, argia eta bar horiek guztiak hor sartuta egongo lirateke. Eta horri gehitu behar dizkiogu ere egindako inbertsioen amortizazioak, eta adibidez diru laguntzenak kontuan hartuta, 464.000 euroko ustiapen emaitza lortzen dugu. Finantza emaitza ikusita, 289.000 eurokoa dena, guztira 225.000 euroko emaitza izango genuke ekitaldi honetan. Zenbateko hori erabiltzen da inbertsioa finantzatzeko, gero ikusiko dugu, eta 2024ko inbertsio horietarako bideratuko litzateke. Emaitzen kontua saldu ondoren, jarraian, hori guztia aurrekontura eraman da, sozietateak 31.455.000 euroko aurrekontua izango luke. Uretarako 16.700.000, hondakinetarako ia 9 milioi euro, bide garbiketarako Irunentzat 4.600.000 eta Hondarribiko bide garbiketarako 1.155.000 euro. Eta taula honetan ikus dezakezuen bezala, batetik baditugu diru sarrerak eta bestetik baditugu gastuak. Eta lehenengo bi diru sarrerekin, 3 eta 4 ataletakoekin, tasekin eta transferentzia arruntekin, horiek dira diru sarreretatik jasotzen direna bide garbiketarako, heldu behar diegu sozietateko gastu guztiei. Eta sozietateko gastua beheko atal horretan ikus daitezke. Bertan ikus ditzakegu batetik langileen gastua, bestetik ondasun eta zerbitzu arrunten erosketak, bertan jasota daude gastu guztiak, gastu finantzarioak ere, eta azkenik 9. atala pasibo finantzarioena. Hor, sartuko litzateken maileguen trukean ordaindu beharrekoa. Diru sarreri dagokienez, 24.000 inguru edukiko genuke, gastuetan 21.650.000 euro, eta aldea da aurrezki garbia. Badela 2.600.000 ingurukoa. Edo nola ere, ez da nahikoa 9.800.000 euroko inbertsio horiek estaltzeko. Horiek 7, 8 eta 9 ataletan sartuko lirateke. 2 milioi eta erdiko aurrezki horri erantzi behar dizkiogu bestelako diru sarrera batzuk, kapital transferentzia direnak, diru laguntza horiek bildu egingo ditugu Eusko Jaurlaritzaren aldetik edukiontziak erosiko direlako, aktibo finantzarioa badira metatuta ditugun baliabideak, 6 milioi euro dira guztira, eta pasibo finantzarioak badira aurreikusita dugun mailegu horretatik datozenak. Horrekin aurregingo genieke hondakinetako inbertsioen zati bati. Horrela, 31.455.000 euroko aurrekontua lortuko genuke. Eta hemen ikus dezakezue zer nolako tamaina duten, diru sarrerek eta gastuek, atalka, eta behin sozietatearen aurrekontua azalduta, horrez gain, aurrekontu orokorrerako badaukagu ere mankomunitatearen aurrekontua. Esan bezala, bertan sartzen da transakzio hori kudeaketagatik, tratamenduaren kudeaketagatik duguna. Organikoa, errefusa eta inerteak sartuko lirateke hor, eta baita ere garraiogatik jasotzen dugun konpentsazioa, ez dugulako transferentzia estaziorik hemen. Konpentsazio horretan daude 391.000 euro horiek, eta bilketa tasengatik, mankomunitate honetan dira 5.156.000 euro guztira. Aurrekontua oso soila da, mugimendu hori bakarri dagolako, 5.559.000 eurokoa da. Eta aurrekontu kontsolidatua, bertan ikus dezakegu bai sozietatearen eta bai mankomunitatearen aurrekontua,
biak batuta ditugu horiek kontuan hartu gabe 381.000 euroko transferentzia arrunt horiek, mankomunitatekoak. Hori mankomunitatean jasotzen dugulako, baina zuzenean sozietateari transferitzen zaio bertan egiten delako gastua. Eta zenbatuko bagenu, bi bider zenbatuko genuke. Horregatik ez dago hor. Beraz, aurrekontua, kontsolidatua guztira da 36.601.000 eurokoa. Ia 9% handiagoa 2023koarekin alderatuta. Eta eskuinean ikus dezakegu lehen egin dudana azalpen hori zerekin egiten diegun aurre 9.800.000 euroko inbertsio horiei. Eta ongi baderitzozue orain azalduko dut zer inbertsio egingo ditugun. 200.000 euros, destinaremos 7.689.000 euros a agua y 2.125.000 euros a residuos. ¿Vale? En limpieza viaria no hemos previsto nada en presupuestos porque los ayuntamientos respectivos... Ez diogu kopururi jarri, ze kreditu aldaketak egiten direnean hor sartuko baititugu datorren urtean, alegia. Inbertsioen xehetasunei dagokionez, urarekin hasiko gara, ura jasotzeko eta eramateko, endaratik potabilizadorera, hor jarduera nagusia izango da, txabola berritzea, endarako enbaltze horretan, lehen aipatu dugu kontratazioetan, 150.000 euro gastatuko ditugu hor, 2024ko hori daukagu aurre ikusita, eta gero rehabilitazio proiektua idazten bukatu beharko dugu, Domikoko presari dagokionez, impermeabilizazioa egingo da, presa horretan bestelako instalazio batzuk ere berrituko dira, eta presara joaten baldin bagara, ikusiko dituzue. Gero ur hornikuntzari dagokionez, errandoneako depositoa birgaitu beharko da, hori 2024 egin nahi dugu, eta 1.800.000 euro erabiliko ditugu hor, ez da inbertsio osoaren kopurua, baino gainerakoa 2025erako geratuko da, ez baitugu uste obra 2024an osatuko denik. Gero urtero, ohi dugun bezala, banaketa sareak berritu beharko dira, eta hor errandoneatik Hondarribiko erdigunera doan hori eratuko da, batez ere Jaizkibel etorbidean, eta gero bestelako lanak egingo dira, udalekin elkarlanean, Irunen adibidez, sareak berritu beharko dira Mehatzarin, Virgen Milagrosan, Pikaoketan, Avenida Euskal Herrian, eta Pospologile ere muan hor jada lanean ari gara. Iruni dagokionez beraz. Hondarribian zer? Hor berrikuntza lanak egingo ditugu, Santiago kalean, Pasaia kalean, eta Arrantzale auzoan. Hornikuntza beraz, guztira, 1.250.000 eurokoa izango da, kostua hori izango da, eta behar den lekuetan, saneamendu sarea berrituko da, 955.000 euroko kopuru batekin. Gero, Ederratalerrekako birgaitze horretan separata bat prestatuko dugu, esan izan dizuet, aurre proiektua eginda dagoela, edar horretarako, eta urarekin adostu dugu, duela gutxi egin dugun bilera batean, tramitazio bat egiten ari denez, Europako errege dekretu bat atera dadin, eta espero dugu hori prest egon daitekela ekainerako, urari dagokionez, baina badirudi, naiz eta hasieran arautegi horretan 100.000 biztanletik berako depuradorak ere sartuko zituztela, hori uste zuten, baina orain ja ez dago hain argi, liteke tratamendu hori, 3. mailako hori beharrezko ez izatea. Beraz, hor zalantza genituen, ez genekien aurre proiektu horri ekin ala ez, mai gainean bai zegoen, baina geldik ez egotearren, uste dugu loien lerro hori garatu behar dugunez, Europatiz zer etorri ere, separata bat sortuko dugu horre proiektu horretan,
baldin eta erabaki hori atzeratzen baldin bada, Europatik datorren hori, datorren urtean bertan az gaitezen loi bide hori edo horri ekiteko. Eta gero aurreragoko utziko genuke uren lerro hori. Horrekin batera, beste zerbait ere egingo dugu, 3. mailako tratamendu hori depuradoran, eta hor, alternatiba ezberdinak aztertuko ditugu. Ikusteko, ze aukera dauden, gaur dauzkagun azpiegitura hoiekin, ez? Eta etorkizunean araudi hori aldatuko balitz, ikusiko dugu ze aukera ditugun. Eta horretarako 220.000 euro aurre ikusi ditugu, inbertsio gisa. Urari dagokionez, 2. saneamentu kamioia berritzea aurre ikusi dugu, 2 dauzkagu, bat jada berritua dago, baina 2. uste dut 25 urte badituela, ezta? Beraz, kamioi hori ere berritu beharko dugu, saneamenturako erabiltzen dena. Eta digitalizazio proiektuare kontuan hartuko dugu, uraren perteari dagokiona. Hor planteamendua zein da, 7 milioiko obra horriekin behar zaiola 2026 baino lehenago. Eta orduan estrategikoki ikusten dugu jakin aurretik diru laguntza emango diguten ala ez, ezinbestean abiatu egin behar dugula. Prestaketa lanak egin beharko direla, lizitazioetarako, ze gero ezingo dugu, ez dugu nahikoa denbora izango diru hori erabiltzeko edo antolatzeko, nolabait esateko nahikoa denbora. Horregatikan 1 milioi bat eman diogu kontzeptu horri, 250.000 inguru saneamenturako, beste 200.000 kontailuak berritzeko eta 500.000 informaziorako, informazio sistemetarako. Bestalde, publikoari arreta emateko bulegoare berritu nahi dugu, 260.000 euro erabiliko ditugu horretan, beraz hori abian jarriko dugu, lizitazioa abian jarriko dugu, berehala gainera. Bestalde, instalazio dagokienez, jarraitzen dugu, behar ditugun instalazioak berritzen dauzkagun ekipoak, bai etapen, edarren eta pumpaketa estazioetan, 530.000 euro kostako da, gero eguzki plaka jarriko ditugu edarren, autokonsumura begira, eta 20.000 euro kostako zaigu obra hori, eta gero partida txiki bat eman diogu laboratorioko ekipoak eguneratzeko 30.000 eurokoa. Segurtasunari dagokionez 40.000 euro eta informazio sistemetarako, lehen aipatutako 500.000 euroietatik gainera, kamera jarriko ditugu instalazio ezberdinetan, gero webgunea berrituko dugu, eguneratuko dugu, eta baita garapenak eta ekipoak beste 500.000 euro inguru kostako dira hoie guztiak. Eta guztira horrekin inbertsioak ekarriko diguna uran 7.699.000 euro. Hori izango da 2024ko inbertsioa. Eta amaitzeko hondakinei erreparatuko diegu, datorren urteko aurreikuspenak dira 2.125.000 eurokoa. Partida nagusia da ibilgailuen berritzea, 1.155.000 euro izango liatzeke, 3 ibilgailu zamatzean duena, lizitatuta daude, esleipena eginda dago, eta 2024 begira prest dago. Zenbat hilabeteko 60 gorako hilabeteko puru bat, hori entregatzeko. Kontenedorea garbitzeko, aurretik jasotzeko ibilgailu elektrikoak ere bai, gero edukiontziak berritzen bukatu nahi dugu datorren urtean, marroiak bere itxiturekin, hor 250 milioi inguru beharko ditugu, eta edukiontziak 329.000. Urtero egin ohi dugun bezala, berrituko ditugu baitare, alde batetikan webgunea, hondakinei dagokiena, hor beste 375.000 euro izango liateke, beraz 2.125.000 guztira.
bideko garbiketa, bueno, hor zain gaude, esan dugun bezala, hor kreditu aldakete itxoin beharko diegu, eta hor sartuko dira, 9 milioiak inbertsioi dagokienez. Una intervención. Parte hartzeri badago puntu honetan? Bai, Aroa. Kaixo, markatu, eskerrik asko azalpenarengatik eta egingo dudanen galdera detaile txiki bada esandako guztian eta gehiago da kuriositatea inongo galdera sakona baino. Ingresoetan, diru-sarreretan horra aipatzen zen salmenta, paperarena, edukontziak eta da bereziki hiritar batzuk galdetu izan didatelako, azkenaldian ere dokumental batzuk agertu dialako telebistan, ea zer egiten den jasotzen den arroparekin. Ea salmenta ere gauzatzen da, hor otros hori izango litzateke ere arroparen salmenta adibidez? Bueno, frakzio bakoitzarekin egon daiteke salmenta edo ez da egoten salmenta, bale? Arroparen kasuan adibidez, beraiek jasotzen dute kontenedore bakoitzeko arropa eta Caritasera eramaten da eta ez dugu diru sarrerari jasotzen arroparen truke. Bale, hori zen, ez? Ni uste dut gehienek uste genuna, baina nola telebistan beste gauza batzuk agertu dien, batzu hori, zalantza. Ni uste dut igual etzala ere soberan egongo aipatzen ari garen bezala, ez? Nola funtzionatzen duen txinzerrek edo zer egiten den, arropa horrekin ere, ez? Ez da inongo irabazirik ere egiten adieraztea, osake. Primeran, eskerrik asko. Bale, ondo da. Egia da batzutan ere herritarrak galdetzen dutela, ez? Aizu nik zergatik birziklatzen dut enbaseak, gero diru hori txingudiko zerbitzuak geratzen du eta, ez? Edo paperan zergatik eman behar dizut enpresa batzukin gertatzen da, ez? Gestioa propioa egiten dute eta ez digute papera txingudiko zerbitzuari ematen, ze, klaro, diru sarrera hori beraiek kudeatzen baldin badute, diru sarrera hori beraiek geratzen dira, ez? Orduan, bai egia da hor, segunda ze frakzio den, interesgarria da bakoitzak saltzea edo ez. Herritarrak batzutan eskatu izan ohi dute, ez? Holako leku batzutan ikusi ohi da, Europar herri batzuetan aparato txiki bat dagoela edo, bueno, bolsa konpostatzaileak bezalako armario horietakoak sartzen dituzula enbaseak eta gero diru truke xentimo batzuk ematen dizuela. Claro, dimensioarengatik ez dauka zentzurik, ze jarri beharko genituzke, ez dakizen bat horietako ze tonelada dexente jasotzen ditugu enbasen inguruan, orduan herritarrak jaken behar du jasotzen den diru guzti hori hemen kontu honetan dagoela eta honek balio duela tasa gutxitzeko, ez? Eta, bueno, bai egia da asoziazio, bizilagunen asoziazio desberdinetan joaten naizenean esplikatzen dudala, baina hori batzutan kosta egiten zaiela herritarrei ulertzea, ez hori. Zergatik nik egiten dut lan eta gero zuk jasotzen duzu. Baina, bueno, hori bai egia da pedagogia egin behar degula eta, bueno, hortan lan egin behar degula. Bai, nik uste dut aurrekontu on baten aurrean gaudela, nik uste dut herritarrei eskatu genien esfortzu txiki bat egitea batez ere tasa ezberdinetan, nik uste dut herritarrak ikusiko dutela, hazkunde hau pena merezi dula, jarraituko dugu inbertsio erritmoarekin, jarraituko dugu infrastruktura berritzen, baita ere diren infrastrukturak berritzen ere, digitalizazioan aurrera egingo dugu eta gero batez ere lankidei igoera bat egingo zaie beraien soldatetan, beraz nik uste dut esfortzu hori eskatu genien herritarrei en el aumento de las tasas porque se va reflejado en que el servicio Tasen igoera horretan, morrek esan nahi du zerbitzuek hobera egingo dutela, eta herritarrek hori ikusiko dute, ez da, eskatu genien esfortzu horrek merezi izan duela. Zerbitzua ez dela kaltetuta gertatu, jarraituko dugula, inbertitzen, baliabide berriak eskuratzen, digitalizazioan, eta zerbitzuak hobera egingo duela alden neurrian behintzat. Beraz, esango nuke aurrekontu ona dela, eta gu alde gaude.
Bai. Unanimidad. Unanimidad. Pues, zortzigarren puntua, akta irakurtzea eta onartzea, lectura y aprobación del acta. Bai. Lo he dicho bien, ¿no? El consejo, seguíamos en... Si damos por finalizado el Bai, amaitutzat emango dugu administrazio konseilua eta orain hasiera emango diogu asanbladari eta aprobetxatuko dugu gainera lehen emandako azalpen hoietatik abiatuta aurrekontuaz jakina, hori bozkatuko dugu eta kideren batek ekarpenen batekin nahi baldin badu, oraintxe da unea. Ya, a la asamblea. Lehenengo puntua, 2024 urterako aurrekontuari hasierako onarpena emateko proposamena, propuesta de aprobación inicial del presupuesto para el año 2000. Bueno, lo acabamos de explicar. Ara. Batzarrari olako proposamena egiten zaio. 2024 urteko ekitaldi begira, Txingudiko zerbitzu mankomunitatearen aurrekontu orokorra hasiera batean onartzea. Aurrekontuak mankomunitatearena eta servicios del Txingudi zerbitzuak esea sozietarena barne hartzen ditu. Gipuzkoako lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuak arautzen dituen foru arauko 15. artikuluan xedaturikoari jarraiki, esperientea jende aurrera eramatea 15 laguneko epe batez. Interesatuek egoki iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izateko. Esperientea jende aurreko tramite aldian egonik reklamaziorik aurkezten ez bada, aurrekontuak betikoz onartuta geratuko dira. Arestian zehaztutako 15. artikuluan xedatutakoaren arabera. Bosketa? Bai. Alde. Bai. Pues unanimidad. Hau batez onartu da. 2023ko irailaren 26ko eratzeko bilkuran onartutako aktan jasotako akatsa zuzentzea onartzeko proposamena. Propuesta de aprobación de la rectificación del error contenido en el acta aprobada de la sesión constitutiva de 26 de septiembre de 2023. ¿Cómo vamos? Vamos. Barkatu. Batzarrari honako erabaki hau hartzea proposatzen da. 2023ko irailaren 26ko batzarraren aktaren 6. orrialdeko 4. paragrafoaren gaztelaniazko bertsioan dagoen akatsaren zuzenketa onartzea. Honela dio. Batzarreko idazkariak berriro hartu du hitza eta galdera hau egin dio Txomin Sagarzazuri. Hau esan behar du. Batzarreko idazkariak berriro hartu du hitza eta galdera hau egin dio Igor
Akats bat Bai, dago, atzo Igor enparan aranetari. Bihar korreituko dugu eta igoko dugu plataformara ze atzo konturatu ginen daukazula abizena aldatutan, bale? Bai. Ordun, zuzena esango dut, Batzarreko idazkariak berriro hartu du hitza eta galdera hau egin dio Igor enparan aranetari. Hirugarren puntua, 2022 urteari dagokion kontu orokorraren behin betiko onarpen proposamena, propuesta de aprobación definitiva de la cuenta general correspondiente al ejercicio 2022. Miguel Ángel Páez Escamendi, Borja Olazabal, Gorka Álvarez Aramburu, Ollana Briones, David Nuño ez dago, Iñigo Manrico ez da ere, Igor Enparan, Hortzi Alonso, Gonzalo Carrión, Noemí Odriozola, Garo Alekuona. Laugarren puntua, berreste proposamena, 120/23 zenbakiko lehendakari ordearena, Txintzerrek Txingudi Data Drive-in bai, proiektuarekin uraren perteren laguntzen bigarren deialdean parte hartzea onartzen duena. Propuesta de ratificación de la resolución del vicepresidente 120/23 de aprobación de la participación de Txintzer en la segunda convocatoria de ayudas del PERTE del agua con el proyecto Txingudi Data Drive-in bai. Se propone a la Asamblea la adopción del siguiente. Honako erabaki hau hartzea proposatzen zaio batzarrari. Lehenengo 120/23 zenbakiko lehendakari horien erazpena berrestea txingudiko zerbitzuak eseak, Txingudi Data Driven Bay proiektuaren uraren perteren laguntzeko bigarren deialdian parte hartzea onartzen duena. Aquí comentar solo Hemen gauza bakarra aipatu nahi nuke, behar bada harrituko zineten. Abenduaren 4 onartu zen uraren pertean parte hartzea, baina aldi berean diru laguntzen oinarrietan eskatzen da horrek ekarri behar dula gobernu organuaren adostasuna edo onespena. Eta orduan, lehendakaritza ordearekin egin genuen hori, eta hori ekarri dugu gaur ona bozkatzeko. Nuño ez dago, Iñigo Manrico. David Iñigo no están. Hortzi Alonso, Gonzalo Carrión, Noemí Odriozola, Garo Alekuona. Bosgarren puntua, Txingudiko zerbitzu mankomunitatearen 2022 finantza kontrolerako urteko plana betetzeari buruzko txostenaren berri ematea, dar cuenta del informe sobre el cumplimiento del plan anual de control financiero 2022 de la Mancomunidad de Servicios de Txingudi. Hago una pequeña exposición. Aurkezpen txiki bat egin nahi dut. Hemen txosten bat erantzi dizuegu, itzultzaileok ez daukagu txosten hori. Urtero egin beharra daukagun zerbait da hau, kontrol finantzarioaren plan hori. Eta 2022koa aurkeztu dizuegu. Alde batetik, hor aztertzen da, etengabeko kontrolean egin den lana, eta gero autoriaren emaitza. Etengabeko kontroli dagokionez, hor konprobatzen dena edo frogatzen dena, zenolako kudeaketa ekonomiko egiten den mankomunitatean,
ze test egin diren, edo auditoretzak zer egin duen. 2 hilabete hartu ditu, 2022koak, eta hor ikusi du ze faktura igorri zituen GHK txingudiko zerbitzuari, eta hor tonak aztertu ditu, hondakinen tonak, fakturatu direnak, eta horiek bat egiten dutela, geneuzkan albaranekin, geneuzkan tiketekin, kamioiek hartutako pixuak. Eta gero, prezioak, salneurriak aplikatu edo konprobatu ditu eta ziurtatu du, bolitinean agertzen diren prezioak direla horiek, kontsortzioak onesia dauzkanak, horiek alderatu dira, eta ez da inolako arazorik, inolako alderik aurkitu. Hori, etengabeko kontroli dagokionez. Zer esan auditoretzari buruz, betetze mailari buruz, hor jarduerak, prozedurak, kudeaketa ekonomiko finantzarioan egiten direnak, hor ikusteko, utsunerik badagoen, edo zerbait hobetu behar den eta bar, eta hor hainbat alderdi aztertzen dira, kontratazio alde batetik, eta ikusi duzuenez, txostenean ikusi duzuen bezalak, hor badago kuadro bat, laburpen bat, non hartu diren hausaz 2 kontratu, hor niketarenak, 214.000 eurotik gorakoa eta bekoa, gero 500.000 gorakoak, zerbitzuenak, eta gero kontratu berezitu bat, ondasunak besterentzeko. Gero, hor aztertu da kontratazioak behar bezala egin diren, ala ez. Eta hor, ohar batzuk egin dira, baina oso txikiak dira. Esleipenen batean ikusi da, esleipen hori horren berri emateko 15 egun baino gehiago behar izan direla, eta gero esleipenari dagokionez 5 egunetik gora izan direla, eta hori jasota dagoela. Hori hobetzen saiatuko gara. Baina dauzkagun baliabidekin, egin ditzakegun kontratazioak egiten ditugu, eta, nik uste dute gauza hauek gauza txikiak direla, alderdi hauek txikiak direla. Egia da, esleipenetako batean, ohar bat egiten dela, eta hori aztertu beharko dugula, solbentzia teknikoa, 500 omen da, behar bada ekaitze hor egin beharko zenukezuk hausnarketa bat, ezta? Contact Centeren espedientea da, nien nago ados auditorekin esandakoarekin, hor ez dago gutxieneko iritzi bat, hor egon daitezke plegu partikularrak, auditorek esaten dute, legeak esatzen duen hori dela gutxienekoa, baina nien nago ados horrekin, baina tira, beraiek horrela jaso dutenez, solbentzia teknikoari dagokionez, ekonomikoaren maila berekoa ezarri genuen, elkarte bat izan behar zuen, kontratuaren kostuaren araberakoa izan behar zuela. Eta hortik datorrez, kopuru hori, kalkulu matematikoa da, 500, eta hori ezartzen du legeak ez badago aurreikuspenik, berriz esango dut hori. Gero, azken esperienteari, azken txostenari dagokionez, 004, 21, eta hor, txatarrari buruzko txosten bat geneuka, baina zer gertatzen zen, etzela inorre aurkeztu, eta orduan etzan beharrezkoa esleipen digital bat egitea, ze ondasun muebleak ziren, eta hor kontratista batek egin zuen eskaintza bat, baina laugarren aldia zen txosten hori espediente hori aurkezteke nuena, atzera eta aurrera genbiltzen, eta ez genuen lortzen inor aurkeztea, hori da nire aldetik dena. Continúo, más allá de la contratación. Kontrataziotik harago, bestelakoak ere, hautapen prozesu batzuk aztertu dira, 2, zehazki, bat behin betikoa, bestea behin behinekoa, eta horre ez dute inola,
hobetu beharreko ezer aurkitu, eta gero amaitzeko bestelako txosten espediente batzuk aztertu dira, tasa zaurgarrienak, eta 4 izan dira, familia zaurgarrientzako obariei buruzkoak, eta, txosten horiek, espediente horiek beharrezko justifikazioa zeukaten, eskatzen zena, beraz, uste dute nahiko ondo dagoela egin den txosten hori, plan hori. Nosotros en la administración pública Guri auditoretzak egiten dizkigutenean, barruko auditoretzak, beti gure lege zerbitzuak behartzen gaituzte beti erantzuten, ez? Ekaitzek azaldu digu, ez? Zeintzuk sartu diren, ze horra egin diren, hori egin beharko da, ez? Guk ez dugu inoiz egin, ez da, Ekaitz? Alegia, erantzun hori ematea. Bai, noiz edo noiz ekarri digute horrelako zirriborroren bat, baino ja urte deixente dara matzagun beteanekin lanean. Eta, kasu batzuetan, bai kontuan hartzen dugu esandako hori, beste batzutan ez, baina ez dugu, orain arte ez dugu hori egin izan. 2024 urterako finantza kontrolerako urteko planaren kontu ematea, dar cuenta del plan anual de control financiero para el año 2024. Vale, y si os parece, tampoco me voy a alargar mucho. Ongi baderitzozu ez naiz gehiegi luzatuko printzipioz urteko plan hau egiteko planteamendua. 2024ko plana da, ez da? Bai, 2024koa. Bada aurkeztu dugunaren antzekoa eta puntu bat eransten zaio puntu horretan. En la auditoría pública Auditoretza publikoan egiten dugunaz gain, txertatu dugu beste puntu bat. Eta puntu horretan aipatzen da aztertu egingo dela gutxieneko zerbitzua, FCC eman beharreko gutxieneko zerbitzu hori, hiri hondakinen eta bidegarbiketaren zerbitzuetarako, eta horrela auditoretzak ere kontuan hartuko du ea kontrata gutxieneko langile kopuru horrekin betetzen ote duen. Ea egiten den ordezkapenak egiten diren, baldin eta baja baldin baude, eta ea betetzen den gutxieneko kopuru hori. Gainerako puntuak, kontratazioei dagokienak, hautaketa prozesuenak, familia zaurgarrienak, horietan guztietan aurreko urteetako irizpideak mantendu ditugu, baita ere faktura berrikusteko alderdi horretan. Bai, eskerrik asko. Bakarrik gauzatxo bat, kontsiderazio bat. Pixkat zaila da 2024 sartzeko aurrekontuak egiten ari geren honetan 2022ko kontu likidazioaren ikuspegi hau jorratzea. Alba dela urrengo ekitaldietan lehentxeago azalpenak ematea eta uste dut errestuko zigula pixka bat gure informazio guzti honetan eta errestuko ligukela neurri batean kokatzea ekitaldi bakoitzean berari dagokiona edo ez, eta 23an egiten da 2022ko kontu orokorraren onarpena eta interesgarria litzateke baita ere txosten hauek edo lehenbailen kontu orokorra onartu eta lehenbailen azalpena ematea horrela ja ekitaldi horiei ja amaiera eman eta dagokion ekitaldia eta hurrengo ekitaldiari buruz pentsatzen jartzeko, ze 2022koa pentsatzen dut inork ez dugula gogoan izango zeintzen plan finantzarioa, zeintzen aurrekontua bera ere, eta uste dut saiatu beharko genukela, gaina txostena zuanagoker denborarekin ere landuta zegoen eta interesgarria litzakela uste dut datorren ekitaldean edo bintzat dagokion garaiari dagokion txostenakin bukatu eta beste gaietara bideratzea, bale? Mila esker.
Arrazoi osoa, bai egia da atzeratu normalean, aurreko urteetan maiatza parean aurkezten dugu, horrelako plan finantziero hauek, baino aurten, nola hori da, hauteskundengatik gauza bat eta beste luzatu egin zitzaigun, da ikusten genuen aurreko asamblean kontenido gehiegi zegoela hau ere sartzeko eta horregatik atzeratu genuen, baino hurrengoetan maiatzerako aurreratuko dugu. Eta zazpigarren puntua, informazioak, eskaera eta galderak, informaciones, ruegos y preguntas. Informaciones tenemos. Badaukagu punturik? Galdezkeak. Ja, ordu bila diela, motz izangoet. Kristina ongi etorria, batez ere etorri zarelako, eta ja presidente moduan. Igual que hicimos con José Antonio, pues... José Antoniorekin egin genuen bezala, abstenitu egin gara, zure kargu hartze horren bozketan, eta azaldu nahiko genuke ez da ezer berezia, baina bai, aipatu genuela, Hondarribiko EAJaren izenean, bi proposamen kontuan hartu beharko liratekela, Txintzerren 2 udal daude, Igorrek eta Kristinak ordezkatuta, eta gu proposatzen genuen zehatzeko ordenantza bat egin ahal izatea eta akordio bat egin ahal izatea Txintzerrekin, hondakinen erabilera oker horiengatik batez ere, jarduera ekonomikoak dituzten aldetik eta partikular batzuen aldetik. Hori zehatzeko aukera kontuan hartzedin mai gainean jarri genuen, Jose Antonio presidente zenean, eta orain zuzaudela, gogorarazi nahi dugu proposamen hori. Bestalde, ostalaritzarekin lotutako jarduera ekonomikoi dagokienez, egin zen, saiakera bat, modu esan dezagun adeitsu batez, marina inguruan batez ere, saiatu ziren atezateko bilketa bat egiten, baina ez zen oso ongi begionez ikusi, bagian berriro gogorazi beharko genuke, zerbitzu hori eskaintzeko aukera marina inguruan, edukiontzia bete-bete eta egoten direlako, etxe bizitza kopuru handia da, ostalaritza establezimenduak ia 40 dira, eta horri gehitu behar diogu zenbat saltoki eta zenbat merkataritza puntu dauden. Horren ondorioz, gainezka egoten dira, eta horregatik berriro proposamen hori egitea. Ea horrela, bionaldetik horri bide eman diezaiok zuen. Horretarako dago Txintzer, ez da, irten bidea bilatzeko. Eta 3 urte eta erdi inguru geratzen zaizkigu legegintzaldi honetan, espero dezagun guztion artean, aurretik saiakerak egin badira ere, azken 2 urteotan nahiko aktiboak izan gara. Honetan, hainbat sistema proposatu genituen, espero dezagun legegintzaldi honetan lortuko dugula, Hondarribian ingurune atseginago bat lortzea, baina baita eskualde osoan ere beteta eta gainezka egoten direlako hainbat hirigunetan, Irungo hainbat gunetan ere badakitarazo berbera dutela, beraz, ea lortzen dugun, elkarrekin horri irtenbide bat ematea, eta besterik gabe hori gogorarazi nahi nuen, eta azaldu ere zergatik abstenitu garen. Mila esker. En todo caso, me lo tomo con una abstención positiva. Bueno, abstentzioa positibotzat hartzen dut, eta ziur zuen konfiantza lortuko dugula. EAJ Hondarribi Irun, lanean arituko gara eskualdearen mesederako hori, zalantzari gabe, eta proposamenak ona baldin badira, zuen ondoan egongo gara, zalantzari gabe. Vale, más que nada por alusiones. Bueno, aipatu denez 2 puntu horiei buruz. Lanean ari gara, batetik hondakinen ordenantzan, eta zirriborro bat badut, arduradunak prestatu duna, oraindik ez du begiratzeko denbora eduki, baina mai gainean dut, eta asmoa da oporren ostean, nik pertsonalki asmoa dut berrikusteko bai zirriborroa, bai beste udaletako araudietan zer nolako zeapena jasotzen diren, hori aztertzeko konpromisoa dut, eta ikusiko dugu ea zer aplikatu daitekeen gure eskualdean, nahi dugulako ordenantza ahalik eta egokiena onartu baliagarri izan dadin, puntu ahul horiek konpontzeko, irten bideak proposatzeko eta zehatu ahal izateko zibikoak ez diren portaera horiek.
Kasu honetan, zaborra edukiontzitik kanpo uztea zehatzeko eta bestelako jokabide batzuk zehatu ahal izateko. Ea, martxoan zirriborro bat aurkeztu diezaiokegun administrazio kontseiluari. Ezakita ausartegiari naizen, baina ez bada martxoan, bai lehenengo seilekoan zehar aurkeztu ahal izango dugula. Hori batetik. Eta bestetik lanean ari gara, baita ere Irungo udalarekin, alternatibak aztertzen ari gara, erdigunerako irtenbidea proposatzeko, marina irtenbidea proposatu ahal izateko, gainez gauden edukiontzi hori dagokinez, Hondarribiko udalarekin barkatu nahastu egin naiz, egin dira bilerak, nik dakidala, eta ari gara, horretan lanean, eta espero dezagun irtenbide bat ematea, arazo horri, guzio dakigulako, beharrezkoa duela, konponbide bat, gainezka daudelako, eduki ontzi horiek, erdiguneko horiek, zuk esan bezala, ez direlako biltzen soilik etxeetako hondakinak, baita ere, saltokietakoak, ostalaritzakoak, eta atezateko bilketa, eskatzen den bakoitzean egingo balitz ere, ez da lortzen asetzea dagoen beharra, egunean 3 bider biltzen dira batzuetan hondakinak edukiontzi horietan, eta ez litzateke hori izan behar jarduteko modua. Udaran 3 bider ustutzen dituzte, baina landuko dugu bai.